ikustesa un adibidez oksigenoaren kasuarentzat, zelan adieraziko dugun oksigenoaren elektroi bakoitzarentzat zenbaki kuantiko hoien adierazpena. Hau da, oksigenoak zeta sortzi dauka, zenbaki atomikoa da sortzi, sortzi protoi. Eta neutroa dela kontsideratuko dugunez, sortzi elektroi ere izango ditu. Beraz, sortzi elektroi hoiek, zelan kokatuko ditugun adierazteko lehenengo egingo dugu konfigurazio elektronikoa, notazio estandarrarekin. Molerren diagrama jarraituz, izango litzateke bat SB, BSB eta BP4. Orain, kutsa diagramen bidez adierazteko, lehenengo kutsa, lehenengo orbitala izango da bat S, hor sartuko ditugu bi elektroi kontrako noranzkoan, bi esen sartuko ditugu beste bi elektroi kontrako noranzkoan, eta gero izango ditugu bi P orbitalak. Zenbat orbital? Lehen ikusi dugun bezala, iru P orbital desberdin. Orientazio desberdinarekin. Eta zela joango gara betetzen orbital hoiek? Bueno, ba, lau elektroi hoiek beteko ditugu janden aniskoitasun maksimoaren arau erabiliz. Hau da, elektroiek energia berdineko orbitalak betetzerakoan, alden neurrian, azpi orbital desberdinetan, kokatuko ditugu, eta spin paraleloekin. Esan nahi dut. Lehenengo sartuko dut hemen, lehenengo elektroia, urrengoa beste orbitalean kokatuko dut, eta urrengoa azkenean, ezta? Orain geratzen zait laugarrena, eta laugarrena orain hasiko naiz lehenengoan berriz ere sartzen. Orain bukatzeko adieraziko dugu elektroi bakoitzaren zenbaki kuantiko multzoa. Orduan, hasiko gara bat S orbitalean dauden bi elektroiekin. Bat S denez, lehen aipatu dugun bezala, lehenengo energia mailan egongo dira, hau da, N-ren balioa bat izango da bientzat, S orbitala denez, L berdin 0 izango da, eta orientazio hori dagokionez, esan dugun bezala, S orbitalak orientazio bakarra dauka, eta adierazten dena da ML berdin 0 bezala. Orain, geratzen zaigun zenbaki kuantikoa da spin zenbakia. Orduan, gorantza adierazita daukagun gezi horren bitartez, esango dugu plus bat biren balioa izango duela, eta besteak minus bat biren, kontrako noranzkoan dagoelako. Bi esera pasatzen bagara, zein da desberdintasuna aurreko kasuarekin konparatuz? Ba, kasuanetan, bigarren energia mailan egongo direla bi elektroioiek. Ondorioz, orbitalei dagokionez, orbitalaren tamaina bi eserena handiagoa izango da bat eserekin konparatzen badugu. Orduan kasunetan izango dugu N-ren balioa bi, L 0 izango da, S orbitala daukagulako, eta orientazio bakarra duenez ML berdin 0. Eta aurreko kasuan bezala, bi elektroiak aurkako noranzkoan daudenez, bata izango da plus bat biren, eta bestea minus bat biren. Bukatzeko, bi P orbitaletan dauden lau elektroi aztertu behar ditugu. Orduan, lehenengo eta behin, zenbaki kuantiko nagusia, N-ren balioa. Guztientzat, bi izango da, bigarren energia mailan daudelako. P orbitaletan daude, beraz, L-ren balioa, orbital mota adierazten duena, berbera izango da guztientzat, hau da, L berdin bat. Urrengo zenbaki kuantikoarekin, desberdintasun batzuk aurkituko ditugu. Hau da, ML-ren balioa, orientazioa adierazten duena, desberdina izango dute elektroi batzuek. Zenbat orientazio posible egongo dira? Ba, iru P orbital izango ditugunez, iru orientazio. Orduan, ML-ren balio bat izango da minus bat, hau da, hor egongo dira lehenengo orbitalean aurkitzen diren bi elektroi hoiek, gero etorriko litzateke 0, ML 0 balioa, hau da, bigarren orbital horretan egongo den elektroia, eta ML-ren plus bat balioa izango duen elektroia izango dugu. Bukatzeko, beste ariketa txiki bat ikusiko dugu, askotan galdetu egiten dena, eta honakoa esaten digu. Aztertu beheko NL, ML
MS edo S, zenbaki kuantikoen segidak, eta esan arrazoiak emanez, zeintzuk dauden baimenduta eta ze orbitali dagokien. Orduan hartu dezagun adibidez, honakoa. Bi, bi, bat, minus bat biren. Printzipioz, esen, spin zenbakian, ez daukagu arazorik. Zergaitik ze balio izan daitekelako plus bat biren, zein minus bat biren. Beraz, balio hori ondo dago. Baina aztertu ditzagun lehenengo hiru zenbaki kuantikoak. Hau da, orbitalaren tamaina, itxura eta orientazioari lotuta daudenak. Esaten digu bigarren energia mailan gaudela, hau da, n berdin bi. Beraz, ezinezkoa da, L-ren balioa eta N-ren balioa berbera izatea. L-ren balioa lortzen delako N-ken bat eginez 0-ra heldu arte. Beraz, ezinezkoa da N eta L bi izatea, bi zenbakiarekin egotea. Hori dela eta, esan beharko dugu, ez dagoela baimenduta zenbaki kuantikoen segida hau. Pasagitezan beste batera, adibidez, bi, zero, minus bat eta plus bat biren duen segida horretara. Berriz ere, espin zenbakia ondo daukagu, plus bat biren, orduan orain fijatuko gara lehenengo hiru zenbaki kuantikoetan. Bigarren energia mailan gaudela esaten digu, eta orain, bigarren energia mailan aztertuko ditugu zeintzuk diren L-ren balio posibleak. Bigarren energia mailan gaudenean, izango ditugu bi orbital mota, L berdin bat, P orbitala, eta L berdin 0, S orbitala. Beraz, kasunetan esaten digu S orbitala daukagula, ezta? L berdin 0 daukagulako. Baina, zer gertatzen da urrengo zenbaki kuantikoarekin? Esaten digu ML-ren balioa, hau da orientazioa dela minus bat. Eta gogoratzen badugu, hori ezinezkoa da. L berdin 0 denean, S orbitala daukagunean, ML beti 0 izango delako. Beraz, hau ere ez da baimenduta egongo. Ikus dezagun azken hau, esaten digu 3, 2, minus 2 eta minus bat biren. Orduan, espin zenbakia kasunetan ere ondo daukagu, minus bat biren, esaten digu hirugarren energia mailan dagoela elektroia, eta orain pentsatu behar duguna da zenbat orbital mota edo zeintzuk diren hirugarren energia mailan dauden orbital motak. Orduan, zelan egiten dugu hori? Ba, n-ken bat 0-ra heldu arte. Hau da, izango dugu L berdin bi, D orbitala, hori da adierazten diguna, L berdin bat ere existituko da, P orbitala, eta L berdin 0, S orbitala. Kasunetan, elektroia D orbitalean dago. Orain, D orbital desberdinak izango ditugu orientazioari dagokionez. Zeintzuk izango dira orientazio posibleak? Bueno, ba, L berdin bi daukagunez, egin behar dugu minus L-etik plus L-era, 0-tik pasatuz. Hau da, minus bi, minus bat, 0, bat eta bi. Beraz, bost orientazio posible. Kasunetan adibidean agertzen den orientazioa da minus bi. Beraz, ondo dago. Zenbaki kuantikoen segida hau zuzena da. Eta zein izango da dagokion orbitala? Ba, iru D. Hirugarren energia mailan dagoelako eta L-ren balioa bi delako. D orbitala.